E-mail bat jaso nuen atzoko egunean eta, bueno, arraro xamarra. Jaso nuen bezala irakurriko dizuet, uste dut hoberena izango dela. Kaixo, Jana, zer moduz? Maili naiz, zure birbiloba. Bai, ongi irakurri duzu, birbiloba, ez zaitez izutu. Kristo ondorengo 2086. Urtea da. 14 urte ditut eta Hondarribitik idazten dizut. Historiako klasean nago eta gure birramona bat idazteko ariketa proposatu digu irakasleak. Hobe azalduko dizut. 21. Mendea amaitzear da eta duela 100 urte zaharkitze programatuaren garaian nola bizi zineten aztertzen hasi gara lizeoan. Internet deitzen zenuten horretan sartu gara, eta gure birraitona eta birramonek bertara igo zenuten informazio guztia bildu eta prozesatu dugu, zuen garaiko bizimodua hobeto ulertzen saiatzeko. Irakasleak aukera eman digu, lizeoko retro interneta erabiliz, zuetako bati e-mail bat bidaltzeko eta nik zuri idatzi nahi dizut. Tentuz idazteko eskatu digu, ez aipatzeko zuen etorkizunari buruzko ezer. Hortaz, niri buruz idatziko dizut. Esan dizudan bezala 14 urte ditut eta Hondarribian bizi naiz. Astean zehar goizero-goizero lizeora joan behar izaten dut eta egia esan ez dut gehiegi maite. Baina ez naiz gehiegi kexatuko, izan ere esan digute zuek astelenetik ostiralera joaten zinetela klasera. Nola aguantatzen zenuten? Gaur egun asteak 4 lanegun ditu eta 3 egunetako asteburuak. Eta historiako irakasle Ainhoak aipatu digu Euskal Herriko ezkerreko indarrek laburtu zenutela lan astea, lana eta aberastasuna banatzeko asmoz. Ez dakit zu hort artean ibiliko zinen ala ez, baina badaezpada, eskerrik asko. Maiatzaren lehena pasaberri denez, aste honetan lanari buruzko irratsaioa egin dugu ekonomia klasean. Maider, Tania eta Hirurok zaintza lanen bilakaera historikoa zaritu gara. Azken mendeotako emakumeen esplotazioaz, laugarren olatu feministaz, euskal zaintza sistema publikoaren sorreraz eta abarrez. Oraintxe ohartu naiz, e-mail hau, koronavirusaren pandemia erdian jasoko duzula. Eta badakizu, irratsaioan, COVID-19 izurriari buruz aritu naiz labur-labur izan ere, zaintza sistema publikoaren aldarrikapena une horretan indartzen hasi zela irakurri nuen egunkariko erreportai batean. Garai gogor bezain interesgarria bizitzea tokatu zitzaizuen ez da, animo zuri eta ingurukoei. Ostia, irakasleak esan digu 10 minutu besterik ez zaizkigula geratzen. Amaitu aurretik ordea, azken kontu bat aipatu nahi dizut. Alarde baztertzailea oraindik existitzen zenean, zuek borroka luze bat egin zenuten jaien parte hartzaren alde ezta. Amonak garai hortako argazkiak album eder batean ditu gordeta eta urtero, alardearen bezperan, irailaren 7an, elkarrekin ikusten ditugu. Urtero-urtero bustitzen zaizkio begiak, bidea ireki zenigutela kontatzen digunean. Bueno, orain bai, agurtzeko unea iritsi da. Eskerrik asko mundua hobetzeko egin zenuten esfortzuagatik. Ziurrenik zuek, zuen plastiko eta pantailez inguratuta, dena beltz ikusiko zenuten orduan. Baina zin dagizut, 22. Mende atariko Euskal Herriak ez duela zerikusirik Mad Max, El Cuento de la Criada edo Matrixekin. Eta ina handi batean, zuk eta zurek, zuen lagun, seme alaba, bilobek, etxe, kale, udal, unibertsitate, lantoki eta parlamentuetan egindako lanari esker bizigara hobeto. Mila esker, bihotz bihotzez. Ez ezazue itxaropena galdu, mesedez. Besarkada estu bat, Mai. 2086. Maiatzean, Hondarribian, Euskal Errepublikan.